Denbora eman dugu proiektu hau sortzen, lan eta lan ibili gara. Zuei ikusleoi mimatu dugun pieza artistiko hau erakusteko. Zuen gustokoa izatea espero dugu. Zuiako ondaren kulturala landu dugu eta biltzen dituen historietan murgildu gara. Konkretuki, Pizti eta Mari Basokoaren kontairak ezagutu ditugu. Eta artearen bidez, Pila Jesusa lorategean islatu nahi izan ditugu. Mugimendua, antzerkia eta eskulanen bidez. Piztia deitzen zioten, izan ere, itxori, basoko animalia ez ezagunak izendatzeko erabiltzen zuten. Otsoa izan zitekeen, edo hartza agian. Zuge erraldoia, akaso putre erraldoi bat? Zorionez, inork ez zuen inoiz piztiarekin topo egin.
basokoa basian bizira, mendian bizira basoan. Mari basokoa mendian bizira, mendian bizira basoan. Horiaz baretzen du gaurren gozea, baretzen saiatu gozea. Horiaz baretzen du gaurren gozea, baretzen saiatu gozea. Apurrak ez dira samurrak, gogorrak dira, baina gozeduna oan dena da goxoa, gozeduna oan dena da goxoa. Eta, bueno, zer esango dugu? Agian hasten gara eskerronak ematen proiektu hau posible egin duten guztiei. Ezta? Bueno, lehenengo Laia Molina, dantzari bikaina daukagula, piztiaren koreografiaren sortzailean, ez txalo bero bateraren zat. Ursule Gantzagal eta Ane Amor abeslariak eta Mari Basokoaren abestiaren sortzaileak ere bai. Iñigo López de Santiago, hementxe gurekin, musikaria eta albokaria. Josuaren zaindaria. Eskuetan artea duten Ana Mari, Ayuri, Elena eta Pili hortik dabiltzatela. Gure teknikaria Jon Mikel Kareaga eta Marta Kodesido kamera. Marian, azkeneko momentuan animatu dela, Bueno, eta nola ez, proiektu honen protagonistak izan direnak, Arane, June, Paule, Iker, Naia, Uritze, Urane, Marko, Ane... Norbait hau? Amaitze
egiteko. Bai, bueno, uste dut, eske jende asko gara eta jende astu egingo zaigu seguro. Amalur, ez dakit zure izena esan dugun. Sortzaileak kudeatzen duten Gasteizko udaletxeko pertsona guztiei ere bai, eskerrik asko. Eta eskerrik asko zuei ere bai etorri izanagatik. Asko gozatu dugu zuekin. Zerbait ez da nahi duzue? Oso ondo pasa dugu eta lagun asko egin dugu.